lortu dugu biktima guztien errekonozimendua, lortu dugu memoria historikoa rekonozitua izan behila. Hori guztia Aralar bertan egondalako lortu da, baina horreikan askoz ere gehiago lortuko dugu. Lortuko dugu abiadura handiko trena esterila hemen egon eta inon. Lortuko dugu moratoria zaborra ginala eta hori guztia lortuko dugu herritarrekin batera. Aralar badakielako lan egiten eta bere lekuko dira egindako gauza guztiak. Hitzetatik ekintzetara. Hitzaz gainera ekintza zer dan badakigulako. Aralar inoiz baino beharrezkoagoa delako langileriaren Euskal Herri solidarioari, sozialistari bidea irekitzeko. Non benetako kapitala pertsonok izango garen, eta ez krisira eraman gaituzten interes ekonomiko pribatuak. Politika herritarren zerbitzura. Zalantzari gabe, garai zailak bizi ditugu. Aldaketa garaietan gaudelako. Aldaketa garaiak gogorrak izaten dira, zailak izaten dira. Eta aldaketa garaietan gaude. Aldaketa alor sozialean, aldaketa alor ekonomikoan, aldaketa alor politikoan. Eta aldaketa garai hauetan, gogor hauetan, inoiz baino garrantzitsuagoa da tinkotasunez jokatzea eta zintzo jokatzea. Baina gurerokoan eskuzabatasunez ezberdinekin adostasunetara iristeko. Zertarako? Herritarren erantzunak emateko. Erantzun eraginkorrak eta denok behar ditugu. Eta sentsibilitate guztiak onartzea eta aitortzea. Eta abertzaletasunaren baitan ez ezik, ezker abertzalearen baitan ere eskatu dugu 10 urteotan eta jarraituko dugu eskatzen aniztasun hori. Eta hori ongi dakite gaur gurekin hemen diren gure abertzaleen batasuneko lagunek ere. Ongi dakite bai. Agalak kide lagunak eguerdion. Jonek erranduen ezala, 10 urte. 10 urte bidean, 10 urte bidea egiten. 10 urte bidea ugatzen. Kosta ala kosta, zuen kanpainako eskotako itxasuntzi potoak joan bezala. Nekatu gabe eta askotan nekezia handiz, elkarren pareko izan gira. Elkarren pareko ibili gira. Zuek Aralar hemendik, gu abe gure ere mutik. Ahalki nuen guziz, konbentzimendu handiz, izan udala negu ateria garuri. Askotan kufa, irain eta meskezuz estalidik. Gure funts eta nortasun politikoa aldarrikatzen ibili dira, elkarrekin. Jada, batzuk zaharkitutzat nahi dauzkaten lehokeriak errepikatzen. Euskal Herriko ezker abertzaleak, ezkerrikoa abertzalea izan behar zuela. Eta hori zeiteaz gain, izan behar zuela ere hainitza, izan behar zuela irekia, demokratikoa, soilik zibila, eta beldurrik gabe demokratikoa eta baketzalea. 10 urtez, zuek eta guk, elkarrekin, ez izanik ere elkarturik, ahots ezberdineko hizkuntz eta pedagogia berdina, musika berdineko, nota ezberdinezko melodia zabaldu dugu. Eta arrazoen osoz, konbentzimenduz, edo ala beharrez, bide lagun berriak etortzen ari zaizkigu. Eta inabe, gelditu ezinik. Ongi etorri bada guziei, baita etorriko dieneik ere. En las instituciones solo a la derecha abertzale, porque no se participaba en las instituciones. Era irrespirable. Desde la izquierda también queríamos una izquierda abertzale políticamente eficaz, que diera respuestas sociales desde la izquierda, que no se quedara solo en el maximalismo, solo en el principialismo. 34 años ha pasado la izquierda abertzale diciendo lo que somos. Pero aparte de decir lo que somos, hay que decir lo que proponemos, las respuestas. Y eso es lo que debe dar, respuestas.
respuestas ante los problemas sociales, políticos y económicos de este país. Porque un agente político no solo es para hacer definición de uno mismo, sino sobre todo es para responder a los problemas de la sociedad. Estamos ante un nuevo tiempo político. Un nuevo tiempo político en el que hemos contribuido mucho más de lo que algunos quieren reconocer, que nunca reconocerán. Pero Aralar ha tenido una contribución imprescindible para que hoy estemos a las puertas de la paz. Y vamos a seguir siendo imprescindibles para que no sea reversible, para que la paz sea duradera en este país y para que nunca más en este país se presione, se persiga a nadie por ideas políticas, para que nunca más. Y ese compromiso, sobre todo, se tiene que tomar desde las personas que componemos la izquierda abertzale. Nunca más, nadie perseguido, nadie presionado, nunca más nadie tampoco. Presidente,